Kaixo, berriako jarraitzaileok, Ainara Arratibel eta Jakes Goikoetxea kazetariak gara, Tokion gaude, prentsagune nagusitik, eta gaur, nola ez, Maialen Txorrautek atzo lortutako zilarrezko dominari buruz hitz egingo dugu. Eta Maialenen jaitsiera eta Maialenen lorpena bertati bertara jarraitzen, atzo Ainara Arratibel lankidea egon zan. Ainara, atzo bizitakotik edo zer nabarmenduko zenuke? Ba, bi arlo nabarmenduko nituzke, batetik ba, arlo pixkat pertsonala edo pixka bat ban bizi izan zen giroa eta Maialenek ba, gurekin izan zuen gertutasuna eta bar, eta bestetik kirol ikuspegia nabarmenduko nuke, ez? Kirol ikuspegitik hasita nabarmenduko nuke Maialen oso lasai eta ziur ikusi genula egun osoan, ez? Hasierako jetxera finalerdietakoa, ba, zazpigarren denborarekin amaitu zuen, 10 sailkatzen zian, baina hala ere bukaeran lasaitasun keinoak egin zituen, ez? Bai, entrenatzaileei, kamarari, bea oso lasai ikusten zitzaion, konfiantzaz eta lanon bat intzula sentitzezula, ez? Eta gero ja finalean ba, erakutsi zuen goi mailako kirolari batek izan behar dituen ezaugarri guztik, ez? Batetik hasieran ba, etzan horren ondo atera, baino jakin izan zuen patxada lasaitasuna mantentzen. Bestetik erdibidean ba, hor jakin zuen ondo aritzen, akatsik gabe, eta ja bukaeran azken kolpea eman zuen eta erakutsi zuen ba, ze maila daukan, ez? Maialenek, eta horrek nik uste eman ziola azkenean garaipena, ez? Horrek guztiak eta batez ere beak nabarmentzen zuna zan, hori, lasaitasuna batetik eta bestetik momentua bizitza, ez? Juntzan atez ate, arago pentsatu gabe eta gero bestetik nabarmenduko nuke nolako txapelduna eta nolako pertsona den, ez? Oso gertukoa, umila, begirunea handia aurkariekiko, behin eta berriz izan zituen izpidez, txapeldun olimpiko batek, ba, inguruan beak aipatzen zituen, ez? Ba, bi txapeldun ere bazitula, luju bat zala haiekin egotea eta gero batez ere denbora guztien zuen irribarrea, ez? Ikuste zitzaion oso pozik, azkenen ba, beak esate zuen 38 urterekin hemen egotea pasa ditudan azken 5 urteak eta gero lorpen handia zan, ba, domina bat eskuratzea izugarria da, ez? Erakutsi du nolako txapelduna den eta txapeldun horiek agertzen dira atzo bezalako egunetan, ezta? Eta zu jakes gaur berarekin hitz egiteko modua izan duzu, bera elkarrizketatzeko, ez dakit nola antzeman duzu, gaur ja etxera bidean zeuden, nola antzeman duzu eta ze kontatu dizu pixka bat? Bueno, hasteko nekatuta, atzo gauean berandu joan ziren oera, gaur goizo jaiki dira, baina bera, zuk aipatu zuen bezala oso lasai zegoen, eta egia esan, berarekin izan ditut Tokion gaudenetik hiru elkarrizketa eta hiruretan notatuet naturaltasun handiarekin, bere buruarekin bakean bezala oso lasai, eta beak transmititu didana injustu hori ere izan da. Tokion ikusi den Maialen Riokoarekiko ezberdina izan da. Beak aipatu izan du ez, garrantzi gehiago eman diola onera, Tokiora iristeko bideari, ez bakarrik helburua edo domina baizik eta bidea, ez? Nola iritsi idan, eta bai aipatu du, 38 urte behar izan dituela pixkat bere buruarekin bakeak lortzeko edo bakean egoteko, ez? Hori guztia baloratzeko. Eta gero nik uste badagola nabarmentzeko puntu bat, eta da Maialen komunikabidetan, eta atzoko egun horren adibide oso garbila da, asko lotzen da amatasunarekin, bere alabarekin, berak ere asko aipatzen du, komunikabidetan ere asko nabarmentzen da. Eta beak esaten du, goi mailako kirolarien kasuan, zaila dela, ez? Ba, familia bizitza eta goi mailako kirolak errendimentuak eskatzen duen exigentzia hori bateratzea. Eta bai eskatzen du, eta nik uste bidezkoa dela 2020. Urtean, ama eta aita dian kirolariei errestasunak eman bertzaizkiela behaien familiekin eta seme alabekin horrelako lekuetara eta horrelako hitzordu garrantzitsuetara etortzeko. Ze gertatu like zenbait kasutan bestela kirolari horrek horrelako zita behaien bizitzako garrantzitsuenetako bat edo bertan bera utzi behar izatea ba, ama edo aita izan da, ba, seme alabekin mugitu, bidaiatu edo ezin dutelako.
Bueno, ba, honen bestez asteburuak eta bueno, atzoko egunak emandakoaren errepasoa eta Tokiotik jarraituko dugu euskal kirolariek egiten duten lanaren berri ematen. Bueno, ba. Sayonara, Euskal Herria. Sayonara.